Kaixo, gaur azalduko dugu Classroomen ikasleei nola eskaini gure edukiak eta atazak modu ordenatu edo antolatu batean. Bueno, behin Classroomen gaudela, lehenengo gauza ikusi beharko genuke klaseari, ikasgelari zein izen ematen badiogu. Pentsa ematen diodala izen hau. Irakaslearentzat oso ondo dator. Baina guk klaseak izendatzerako orduan komeni da ikasleari begira ematea izenak. Hau da, ikasleei ikasgai ezberdinetako klaseak agertuko zaizkie bere panelean, beraz, komeni da lehenengo gure edo ikasgaiaren izenburua jartzea. Teknologia, euskera, gaztelania nahi duzuena. Eta gero, DBH bat A jarriko dugu guri begira, irakasleari begira jakiteko zein klase den. Baina ikaslei komeni zaiena da zein ikasgaietakoa den. Bale, hori jakinda, goazen ikustea nola antolatzen dituen Classroomek atazak. Bueno, lehenengo gauza dago korrontea. Korrontean hemen ariketa bakoitza dator, inungo ordenik gabe, bueno, ordena da, orden temporala, hau da, azken ariketa ateratzen zaigu lehena. Bale, baina badago beste antolatzeko modu bat. Ikasgelako lanak atalean, hemen antolatu dezakegu. Ikusten duzu bezala, hemen dauzkagu antolatuta gaika. Lehenengo gaia, bigarren gaia, hirugarren gaia, eta bar. Bueno, Classroomenek berak sortu ematen badiogu, hemen gai atazak, jarduera, gariketak antolatzeko modua dauka. Hau da lan bat, beraiek ikasleek egin beharreko lan bat, galdeketa bat, lan galdeketa bat, galderak, materialak, teoria edo eskaintzeko hauek izango lirateke, eta berrerabili. Baina hauek nola baita ere gure eskaintzak antolatzen dituzte. Baina nik ikasturteak gaika antolatu beharko banu, emango nioke gaia eta sortuko nuke gai bat. Hemen daukadana sarrera de informatika bezala, pentsa ematen didala 6 elektrizitatea. Sortu dugu gai bat, eta hemen barruan ja hasiko ginateke gure ariketak edo edukiak sartzen. Bueno, gaiak beste modu batera ere sor daitezke. Nik ariketa bat sortzerakoan sortu lana, jarriko dut 6.6 zazpi punto bat ariketa zerbait emateagatik azalpena. Bueno, hemen hainbat zehaztapenez gain dago gaia. Gaia adjudikatu behar dut. Balin banago hauetako lehen sortu duta daukadan gaietako batean, emango nioke, horrela. Baina oraindik ez badut sortu gaia, sortu gaia emango diot. Eta izango da programazioa. Vale, sortu du gaia, hau izango litzake 7. Eta hemen beran sortu zait bai gaia eta bai ariketa. Vale, baina ezabatuko ditut. 3 puntutxo hauei eman ezkero, gaiaren ondoan izen aldatu dezaket. Ezabatu, kopiatu ez deka edo eraman gora. Posible da azkeneko gai hau lehena jartze ere. Kasu honetan
ezabatu nahi dut. Ezabatu. Bueno, hemen ikusten duzue, gai honi ez diodala jarri zenbakirik, ahaztu zait, bale. Batema diot aldatu izena, jarriko diot, 5. gaia dela. Kasu hauetan, ariketa honi ez diot jarri zenbakia. Ikusten duzue, gai bakoitza dagoela zenbatuta, eta gaiaren barruan dauden ariketa guztiak ere zenbatuta daude. Honi ez dio jarri zenbakia, mango diot editatu, eta 5.6 ariketa da. Bueno, hemen posible da modu ezberdinetara antolatzea zenbakiaz gain. Nahi baditut edukiak bidali, hemen edukia bidaltzeko aukera daukat, baina jarri dezaket edukiak 2 punto, zakizer. Ariketa 2 punto, zakizer. Antolatu dezaket nik nahi dudan bezala. Beste eredu bat antolatzeko, adibidez hauek daukate horrelako nomenklatura bat jarrita, T jartzen diote aurretik, teoria, 0, 6. Gaia eta bat ariketa. Ariketa A, bueno, hori irakasle bakoitzak jarri dezake, beraren antolamentoa jarri dezake. Baina importantea da, gaika egotea eta zenbatuta jartzen dizkiegun ariketa guztiak. Gero erreferentzia egiteko ere. Ikasleak nola ikusten dute? Bueno, ikasleak horrela ikusiko lutek. Korrontean, irakasleok bezalaxe, azken ariketa lehen ateratzen da, baina gu gaiak zehaztuta balin badauzkagu, beraiei ere ateratzen zaizkie, gai bakoitzean egin dugun ariketa edo eskaini diogun eduki bakoitza. Eta zenbatuta egon ezkeno, asko hobeto, beraren referentzia egin dezakegulako. Eta horrela, modu ordenatu batean ematen badizkiogu gure jarduerak, beraiek ere asko hobeto argituko dira eta antolatuko dira ikasleak. Besterik gabe, baliogarria izango zaizuelakoan hurrengo arte.